Asingo gea, Zea Maria? Asingo gea? Bai, bializion, leitek bializion Bueno, egun hon eta eskerrik askoen etorri zeraten edabidei eta prentsari, ez? Bada Lazkao Txikiren bertso bat, esaten duna, hartzaien lanak hornitzen ditu jatetxe askoren mailak, izanez ere ederrak dira eskaintzen dituzten gaiak, arkume eta zikiro goxo, gaztanbera eta gaztaiak, gehiago maite behar genituzke ardiak eta hartzaiak. Orduan, hartzaia eta hartzantzaren maitasuna eta begiruneari buruz hitz egitenari baldin bagera, nik uste dut norbait Gipuzkoan herriri baldin bada hartzantzaren inguruan begirunea eta hartzaiarekiko maitasuna azaltzen duen herri bat, hori ordizi dala, ez? Ikusi besteik ez dago, urtean zehar alkatea buru dela eskaintzen dizkiguten festa eta ekitaldik, baina ni baita ere esango nuke jiji, jaja eta festaz aparte ordizik hartzantzaren aldeko lan bat egiten dula. Josemi Bera da mankomunidadeko lehendakaria eta nik uste esan nahiko nukena horrekin dela guretzako ohore badala hartzaile egunaren, ortiziko hartzaile egunaren aurkezpena hemen egitea, neurri baten aitortu nahi dugulako zuek egiten ari zaten lana baita ere, ezta? Baina lan hau ez da bakarrik udaletxearena, baizik eta administrazio desberdinen elkarlana da, tokiko erakundeak, udaletxea, eta baita ere foru aldundia eta jaularitzaren arteko lana, eta horregatik Josemi Santamaria etorri den bezala, baita ere jaularitzatik etorri da Peli Manterola, eta ez da administrazioaren lanare bakarrik, baita ere bada hartzantzak egiten duen produktu garrantzitsuna gazta nola dan, gazta sustatu, zaindu eta bultzatzen ari den jatorri izendapena ere lana ere bada, ez? Eta horregatik Miriam Molinaren presentzia baita ere. Eta bukatzeko hartzantza gazta ere bada, baina baita ere da gure nortasuna, gure izaera eta gure kultura, ez? Eta gure kulturaren eta gure izaeraren eta nortasuna gizarteratzen gu sektorea saiatzen den bezala, badaude beste batzuk ere saiatzen zeatenak gizarteratzen kultura eta gure nortasun hori, eta horregatik etorri zaigu handiako gidoilari lanetan aritu den Jose Mari Goenaga ere, ez? Orduan, ni besterik gabe, ez dakit ordena zindan zehazki, guztiet lehendabizi alkateari eman behar diotela hitza, eta gero, ez dakit, esango didazue. Venga. Bueno, egun hon guztioi, eskerrik asko tortzagatik, prentsaurreko honetara. Aipatu, fiskate Xabierrek esandako hitzen aritik, Borziko azoka edo azoka bereziak, azkenen neurritzaren espresio bat dira. Eta espresio hori ez da gaurkoa, berez gogoratu azin nahi dut aurten ordiziak 750 urte muga ospatu behar duela. 1428tik zutako hiribildua delako. Eta ordizia landa eremuaren fruitua dela ere, hori argi dago. Berez landa eremu horri zerbitzu bat eskaini izan diolako bere sormugatik, merkatalgune bezala azokarekin, hain zuzen ere. Eta, baserretarra ere eroso sentitu izan den bezala ordizian, eta sentitzen den bezala ordizian, bate pixitari ere baita erakartzen ditu, eta horiek ere baita gustora egoten dira, eta gustora egotea baita nahi dugu. Azkenean, giro berezia sortzen delako, eta hori da Ordiziko azokak arima delako. Azkenean, Ordiziko azoka magikoa delako, horregatik da. Lehen azoka berezia da, eta honek ere baita badu data bat, berez 1985 urtean, Ordiziako Idiazabal Gaztaren kofradiak bultzatua sortu zen azoka hau. Hain zuzen ere, Xabierrek epatu ditunak gorepatzeko alde batetik, omentzeko hartzaiak, omentzeko hauen lana,
eta, azkenen horren atzetik dagoen lan guztia, ez bakarrik komi arloan, bezik eta baita natura arloan kulturalki zaintzen gure larrek eta gure hemendiak, eta hori horla sortuta, programa bat garatu zen momentu hartan, eta gutxi gora bera antzekoa edo mantentzen dugu. Gogoratu, azokan badagoela irudi magiko bat ere, eta hori da azkenean hartaldek pasatzen diren une hori, une familiarra, baino gero badago beste une hunkigarri bat, eta hori da gazta berria aurkezten dugun momentua. Eta, horten, Jose Mari Goenaga izango dugu horretan, gazta handia moztuko duelarik, eta egun handia ere izanik, momentu hunkigarri izango da. Berarekin batera ere, Zakarias izango dugu. Zakarias aspalditik ja Ordiziarekin erotura du, Zakarias Puente, berez bera Kantabriako kofradiaren sortzaile izan bazan, Ordiziako Idiazabal Gaztaren kofradiaren bultzagilea baita izan zen, eta bere lana eta esfortzuak baita ditugu goraipatu. Ordizia eszenatoki berezian bihurtuko da egun hortan. Transhumanziarekin batera, arien erakusketa garrantzitsu bat, Euskal Herriko garrantzitsuna izango dugu Ordizian, eta Garagartza inguru hortan ere izango dira beste momentu batzuk. Bai gazta edazatzeko, baita ere arkume astatzeko, eta baita ere mamia dastatzeko. Eta arratsaldean, bai nahi detela aipatu, eguerdi parten Ordiziko jatetxek Idiazabal menu bat sortu dutela Ordizian geratzen diren guztientzat, baina gero arratsaldean 750. urte mugau edo baita gogaraziz, teatralizazio bat izango dela. Orduan, arratsaldean, hainbat aldezarreko puntuetan, aterako dira, bisitak idatu baten bidez, hainbat pertsona ezagunak Ordiziarekin zerikusia dutenak. Nik, bakarrik aipatu, edo bukatzeko eskertu noski erakundei, guregan sinistagatik, azkenean elkarlanen horren ondorioz izango zaliz hau aurrera ateratzea imposible izango zalako, hartzaile noski baita ere, eta gero, mezu bat nahi da baita bultzatu, eta hori da, gazta azoka hauek eta azoka hauek egitera bultzatzen gaituena, eta da, azkenean, saltzea, hau da, importantea da, katea ez etetea, eta horretarako funtsezkoa da, gutako bakoitzak, siniste baldin badugu benetan, zero gune horretan edo azkenean produktuan, eta gure produktuan, baita erostea, noski. Ez bakarrik gazta, bazik eta, azkenean azokan bat ditugun, eta baserritarrek kalidadez eta justo bezperan jasotako produktuak, mimoz hartutako produktuak aurkezten diguten guzti hori. Askotan ez galako konturatzen lujo horretaz. Por resumir un poco en castellano, comentar que Ordizia es fruto de un entorno rural, es la expresión de lo rural desde que surgió hace 750 años como villa medieval. Desde ese momento hemos sido quizás viscerales a la hora de expresarnos, creando diferentes ferias. Hoy venimos a presentar la Artza Eguna. La Artza Eguna es la primera de las ferias especiales que organizamos en Ordizia, fruto de la pasión que tiene la cofradía del queso Idiazabal Ordizia por el producto y por el productor, y surgió el año 95. Entonces, desde entonces hemos ido enriqueciendo también esa feria, aunque en esencia sigue manteniendo partes parecidas. Hay unos momentos mágicos dentro de lo que es la feria. Uno de ellos es el momento en el que pasan los rebaños, que es un momento mágico por excelencia, porque todas las familias, en un ambiente familiar, nos volcamos para ver cómo pasan, recordando un poco la transhumancia que hoy día actualmente en distintos lugares todavía se celebra. Pero luego hay otro momento ya más íntimo, que es el de la presentación del queso de temporada. Y ese queso, este año tenemos el honor de contar con Jose Mari Goenaga,
que será quien presente el queso. En ese mismo momento también haremos homenaje a Zacarías Puente y también reconoceremos la labor de los pastores, que este año son 2 pastores los que vamos a reconocer por la regularidad en la calidad, que son Aitor Manchola de Legazpia y luego de la que sería Dorrea de Udave, de Nafarroa también. Yo quisiera invitar a visitar Ordizia y a reconocer lo que es el esfuerzo y la labor de ese producto recogido justo de víspera también, y ese reconocimiento se realiza de una manera muy, muy simple, que es al final ejerciendo la compra, es decir, comprando producto local, que a veces no somos conscientes del lujo que supone tener en el mercado, en la feria de Ordizia, un producto recogido de víspera con mimo, para poder llevarlo a nuestra casa. Eskerrik asko, Josemi. Ire glamurra bukera gutziko dio. Peli. Lehenengo eta behin Eusko Jaurlaritzaren izenean, hartzaile egun hau ospatu eta antolatzen duzuen guztioi eskerrak emotea, Ordiziako udala, Idiazabal Gaztaren kofradia eta delikatuz zentroei benetan eskerrak aurtengo ekitaldi honetara parte hartzeko konbidapena luzatzagatik. Lehen sektorea lurraldearen azalerarik handiena gestionatzen duenez, hau da, Euskadiko 85% da bere izaeragatik eta beragaitik historian zehar paisaia gehiena eragin duten eta eragiten duten giza jarduretako bat da. Bai ingurune naturalaren ikuspegitik eta bai kulturaren ikuspegitik. Artzaintza, Euskal Landagunearen eta oroar Euskal gizartearen nortasuna eta kulturaren faktore oinarrizkoa da. Landagunearen adierazpen kultural gehienen jatorria lurrari lotutako bizimoduan dago. Mendetan zehar, mendialdeko biztanleen mantendu nagusia ekarri duen jarduera bati lotuta. Baina baita ere kontuan hartu behar dugu, artzantza eta artzantzak dakarren jarduerak gure lehen eta elikagaien sektoreren baitan enplegua eta aktibitatea ekonomikoa sortzen duela. Bai lehen sektorean eta baita ere elikagai industriaren sektorean. Elikadura balio katearen aktibitate adierazle eta importante bat dalako artzantza. El pastoreo también es una actividad económica que genera empleo y riqueza. Es un claro ejemplo de la cadena de valor de la alimentación, una actividad que comienza desde el sector primario con la gestión de los pastos, la gestión de la ganadería, el trabajo directo con las ovejas, pasando por la transformación y llegando a la gastronomía. En Euskadi, el valor de la cadena de alimentación significa el 10,6% del Producto Interior Bruto. 100.000 empleos directos es lo que genera el sector del alimento. Dena den, gogoeta ez da planteatu behar soilik lehiakortasunaren ikuspegitik. Aurrera pausoak eman behar ditu baita ere sektorea gazteentzako erakargarria izateko eta sektorearen belaunaldien arteko erreleboa bermatzeko. Horretarako berrezkoa da prestigio soziala ematea sektore honi. Guztion eginkizuna da eta sektorea dignifikatzea da horrela hurrengo belaunaldiei begira sektore erakargarri baten bihurtzea. Euskadiko landa eta itsasertzeko inguruneak hiri inguruneari eta Euskadiko garapen ekonomiko eta sozialari balio gehitzen dio eta bere asmoa da gizartea konturatzea erosketei lotuta hartzen dituzten erabakiek herrialde ereduan eragina dutela. Beraz, alkateak esan duen legez, bidezkoa jotzen dugu gizarteri konsumitzaileari dei bat egitea konpromisurako bertako produktuen, kalitatezko produktuen apostu bat egitea erosketa erabakitzera orduan. Eta gaur egun honen harira gizarteari konbidatu deiozagun Idiazabal Gazta erostea eta konsumitzea. Bukatzeko, Gipuzkoarrak eta oroar Euskadiko biztanlegoari konbidatzea egiten diot datorren aprilaren 4
Idiazabal gazta berriaren aurkezpena zita honetara Ordiziara etortzea. Mila esker. Eskerrik asko Peli eta orain Miriam Molina hartzaiaren produktu garrantzitsuena zaintzen duen erakundearen izenean, ez? Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko guztiei etortzeagatik eta gurekin gaur hemen egoteagatik eta batez ere nirekin zaudeten erakunde guztiei hau posible egiten duzuelako. Eta bestaldetik hortik Ordiziko kofradiari, Idiazabal kofradiari zuen urtean zehar egindako lanagatik benetan eskertzeko da. Berriro ere, guretzat oso posgarria da hemen berriro egotea eta Ordizin bertan Idiazabal gazta berriaren aurkezpena egitea. Beti, bada momentu bat urduri, zer gertatuko den kanpaina honetan, ez dakit zer, eta pixkat ebaluaketa egiteko momentua, eta familian sentitzeko momentu polita bada. Niri tokatzen zait pixkat datu teknikoak ematia, ekoizpen datuak eta guzti hori, baina hasiko naz erregulartasun sariak pixkat azaltzen zertan diren. Denominaziotik, Idiazabal izendapenetik ematen ditugu sari hauek, eta oso importanteak, ez da entzuten ala? Eta hori oso importanteak dira guretzat, eta deitzen duguna erregulartasun saria. Nola jakiten dugu, nola erabakitzen dugu zeintzuk lortu dute aurten sari hauek. Iten dena da, kanpainan zehar, gure inspektoreak joten dira gaztandegi eta zoriz hartzen dituzte gaztak kontrolak itxeko. Eta gaztandegi guztietatik, eta horri egiten dira analize desberdinak, baina baita ere gure kata batzordeak edo daztatze komiteak egiten dituzte katak, ezta? Eta hortik ateratzen ditugu datuak. Eta urtean zehar erregulartasun, kalitate handiko erregulartasuna lortzen dunak zaritzen dugu orain. Karo, hau dira pasaden urteko emaitzak, bai? Kontutan hartuta. Orduan, bi mai desberdinetan ematen ditugu, gaztandegi handitan eta hartzain gaztegi taldean, eta orduan, Josemik esan ditu ja nortzuk izan dira urtean. Alde batetik Dorrea gaztandegi udabekuan, Nafarroan daude, eta hemen daukagu gaur bi produktore hauek, gero nahi baduzu zerbait galdetu, haiek azalduko dute ni baino hobeto, baina bai gustatuko litzaidake peskat sakontzea ze enpresak diren. Alde batetik hori, Dorrea gaztandegi gaur egun Idiazabal denominazioan enpresa nagusina da, Idiazabal gazta ekoizten duen handiena. Eta, badaramate 50 urte egin urte. Eta, haiek jasotzen dute, mendek daukat txuletan ikusten duzuek esango zenula, 170 hartzaien esnia biltzen dute, gazte egiteko, Idiazabal gazte egiteko, eta oso traiektoria luzea eta zariduna baita ere, eta konpromiso askorekin sektorearekiko. Bestaldetik, beste mailan, daukagu hartzain gaztegile, Makatza gaztandegi, hemen daukagu Aitor Mantzola, Makatza Legazpit dau, Gipuzkoan, eta, hauek baita ere badaukatet bilbide luzea, Ines eta Pedro sortu zuten gaztandegi hoen dela 27 urte,
eta, bueno, oso eredu polita da zen, haieko haindik badaude, baina hain sartu da beste belaunaldi bat, eta hori familiko Aitor Mantzola sartu da, eta baita ere egun haiek ekoizten dute gazta haien hartaldeko esniarekin bakarrik, eta baita ere urteetan zehar nahiko ezagunak zen sari pilo bat jaso dute, eta badira bi eredu desberdinak, baino danak lortzen gure sektore pixkat zabaltzen eta mantentzen. Oain, bai, eta ez dut bukatu nahi hori, nabarmendu nahi nun, berriro ere, ze zaila dan, esne gordinarekin gaztaitea beti ondo. Ez bakarrik egun baten konkurtso baterako baino beti erregulartasun hori nahiko zaila da. Horregatik horrek behar du eguneroko lan ona, eguneroko zehatz lan bat egitea, eta hori eskertu nahi dugu eta zaritu nahi dugu. Gero beti bezala aprobetxatzen dugu prentzaurre hau ekoizpen datuak emateko, aurreko kanpainakuak, bai? Baduzue hortik txostenian datu guztiak, baina ni nahi nuen pixkat analisi bat egin da, eta nahiko positiboa, oso positiboa esango nun izan dela aurrek urtia. Alde batetik, pasaden kanpainako ekoizpen datuak igo dira berriro, urte batzuk bera junustian, ezaketa gogoratzen duzun, azken 4 urteetan berriro gotzeko joera mantendu izan da. Pasaden urtean ezan genuen 3% igoera gutxi gora bera, berriro, nahiko ondo. Eta gainera, ez nahi azaltzen duten hartzain kopurua gora junda berriro, eta hori nahiko zaila da, eta nahiko arrarua da, eta bai, 2017an, 2016an baino, 35 hartzai gehiago egon dira jatorrizko izendapenen. Orduan, oso posik alde hortatik, bai? Kanpaina honetan, aberre nola azten garen, hoendik ez dakigu, datu gutxi daukagu, kezka batzuk baita ere, eguraldia, aurten ez du lagundu nahi eguraldiak, baina, normalean olako eguraldikin produzio ekoizpena murrizten da, baina, hoendik ez daukagu beste datuk. Eta, baita ere, merkatuko egoera, ez dago oso zen beste lekuetako ardi gaztak, preziotan eta hori badaude, juten dira bera. Hori, ez da nabaritzen gure gaztan zuzenen, baina horre egon behar gara pixkate defendatzen, eta horregatik gure helburua da bestia, bultzatzia, promozioa indartzia, gero baita ere pixkate zaiatzen hartzai eta gaztandigien arteko hitzarmen sendotuak bultzatu, eta hori dira gure erronkak, betiko erronkak, eta kontatuko dizuegu gero iraian aber nola jundan. Datuak igual emango ditut erderaz baita, zen normalean gero esketzen didazue. El año pasado decía que teníamos una valoración muy positiva de los datos de producción, porque tuvimos una temporada en la que se dieron unos cuantos años de bajada en la producción, pero ya este es el 4º año consecutivo de subida en la producción. 1.380 toneladas se han producido en el año 2017, o sea, una subida de un 3%, sostenida, entonces bastante positiva. Y además, sobre todo, quería subrayar como hecho positivo el que dentro de las ganaderías que producen leche de Idiazábal para su venta, para la elaboración del queso de Idiazábal, en 2017 tuvimos en la denominación 35 más que en 2016. Y esto realmente es un hecho que no suele ocurrir habitualmente, con lo cual valoramos de una manera muy positiva, porque normalmente además ese sector, el de la venta de leche, suele ser el más sensible a los cambios o el más... Entonces parece que va cogiendo un poco fuerza. Orduan horrekin ikuste, datu guztiak nahi beduzue gero erderatu zerbait, eta bukatzeko pixkat berriro esan, zuek esan duzuen modun,
gizarteak duen papera guretzat oso importantea, oso garrantzitsua dela. Eta horregatik hemendik gogorazi nahi dizuegu ze importantea diren erosteko erabakiek duten ondorioak, ze importantea diren, bakoitzak erabaki behar du zer nahi duen, baino ze ondorioak dauden atzetik jakitea oso importantea da. Eta, bueno, espero dugu beti bezala zurekin bat egitea honetan. Eta, por supuesto, beti bezala nola ez, aurten ere gure gaztarekin benetan gozatzea eta bueno, disfrutau eta hurbildu zaitezte ordizira, zere pena merezi du beti. Eskerrik asko. Eskerrik asko Miriam, eta bukatzeko Josemari. Bai, bueno, egia esan ezer gutxi esateko, bai, bueno, eskertu guztiei, ez, ohore handi hau, bueno, niri eskaintzeagatik, ez, Gazta Mosketarena. Bai, ordiziar bezala, eta baita gazta zaletu bezala, ezagian aditu, baina, bueno, ez dakit aditua izan behar dan gaztaz gozatzeko, baina behintzat zaletu bezala bai, ez? Gaina, bueno, momentu honetan justu egea urrengo filma prestatzen, egun horietan ja Andaluzian egongo naiz, eta gaina komentatu nien ordizia jungo nitzala, eta hor ikuste zu pixka bat baitere Idiazabal Gaztaren garrantzia, ez? Andaluziei bai esan, eta ostras, ez? Okazio berezia, ez? Eta ze privilegioa, ez? Gazta Mosketa horretan egotea, eta gazta horretaz gozatzea, ez? Orduan, bueno, hori bakarrik esan, ez? Hore bat dala. Ni ordiziar bezala azoka egun asteazken asko bizi izan ditu dela, ez? Baina egia da ja hartzain eguna ospatzen hasi zanean ja Donostian bizi nintzala. Lehen da biziko urtea izango da hori biziko detena, eta gogotsu, orduan mila esker. Bueno, eta eskerrik asko. Oain zuena da galderak egiteko aukera. Yo a Miriam le quería decir en clave de humor que si la producción fuera la que has dicho en castellano podríamos invadir el mercado de queso. Has dicho 1.380 toneladas, ¿no? De queso. Esan dezu 1 millón de kilos de queso, sí, 1.300.000 kilos. Tona bat eta piko. 1.300 tona esan dezu. Besterik gabe. Ondo dau. Tona terdi da, ez? Tona terdi. Hanka sartzen ere da. Geratu nez horrela, zertan galduna bai. Gaztazko. Zaleak enantzako ona. Miran, gauza bada produzio bestea salmenta. Proportzio berean doaz? Produzitzen dena saltzen da? Igoera proportzio berean doaz? Produzitzen dela beti saltzen da. Hori da, beti galdetzen dute, eta, por supuesto, no vamos a tirar, baino bai, pasaden urtean nahiko ona zan, baino azken hilabetetan esan apatu dudan modun, bueno, nik uste hemendik kanpo eta, bueno, batez ere, hori, supermerkatutan saltzen dana, eta hori, batera juten dela beste gaztamotekin, da hori, Mikel jakingo du gehiago, beste kanpoko gaztak baldin badute arazoren bat, pues, jendeak ikusten du prezio eta hori dana, eta horre egin behar dugu, indartu behar dugu gure lana defendatzeko prezio eta dana. Eta hortik hasi gara pixkate aurten, ez dakit ze joera etorriko dan, baina, bueno, ez da erreza izango ustete aurten edo azken hilabetetan eukidugun egoera, ez gure kasun, baina baizik orokorrean beste gazta motatan, eta hori normalean zerbait badakar, baina, bueno, horre egin behar dugu lana, eta bai, bueno, ikusten duzuenez, igoera ez da, claro, hemen latxasnia esan behar da, orduan latxasnia zein da bikoiztu urte batetik bestera, eta hori baita ere ona da, zen igoera da, oso zentzuduna. Eta orduan, bueno, merkatua igoera honekin mantentzia nahiko erreza da, baina lan egin behar da baita ere, bai. Bai. Aipatu duzu, esnea saltzen duten artzainen kopuru gora egin gula, aurten 35 gehiago. Bueno, esnea saltzen duten artzainen kopuruak gora egin duela, 35 gehiago direla, baina hemen adibidez ez dira agertzen
Ez dakit, zenbat diren Hor aurretik. daukasuena da gaztandegi kopurua. Bai, hori bai, baina bueno, zuk aipatu duzun datu bada, ez? 35 gehiago direla aurten Bai. esnea saltzen duten artzain horiek. Bai. Aurretik ez dakitzen bat ziren. Zenbat hartzai? Hori da. 330 piko. Bai, ama. Larun bat edo... Bai, larun bat, bai. Bai, hola buruz orain ez dakit, bai. A ber, batez ere, batzutan bixa tarraroa gelditzen da, ez? Aurten 35 gehiago baino zenbat ziren. Gero, konparazio bat egiteko. Zentzat, bai. Vale. Yo a José María, a ver si podría repetir un poco en castellano el cortecito que has dicho que era un honor y demás. Sí, bueno, nada, que es un honor, para mí un honor grande, ¿no? El recibir, el tener, bueno, pues el privilegio, ¿no? Porque creo que es un privilegio de cortar el queso nuevo de Idiazábal, como ordiciarra y como aficionado al queso, ¿no? He dicho que bueno, que no soy entendido en quesos, pero sí aficionado, que no sé si hace falta ser entendido, pero bueno. Y nada, que yo creo que al final el queso Idiazábal también es algo que fuera de aquí no es como, yo creo que es una seña de identidad, es un buen embajador, ¿no? Yo ahora estoy rodando, la siguiente película la rodamos en Andalucía, y esos días me va a tocar ya estar en Andalucía, pero les expliqué que tenía que subir a cortar el queso y claro, la gente pues enseguida, joder, qué envidia, ¿no? En cuanto hablas un poco del queso de Idiazábal y tal, la gente ya lo relaciona con el buen comer, ¿no? Y bueno, que creo que eso hay que seguir trabajándolo. Que como ordiciarra he vivido muchos miércoles de feria, ¿no? Pero que va a ser la primera vez que voy a estar en el Artzaineguna y con muchas ganas de vivirlo. Eso más o menos. Besterik? Ni bukatzeko behar bada Mirian asarretu egingo zai, baina ze hasieran esan dut artzainaren produktoi garrantzitsuna gazta dela, eta ni bizkat zirikatu edo provokatu egingo dut. Nik uste artzainaren gaztaien produktorik garrantzitsuna dela paisajea. Eta artzainak ekoizten duen produkturik importanteena da paisaia. Orduan, gazta erosten dezuenean eta etxera eman eta probatzen hasten zedatenean, pentsatu zazue, itzeatela bakarrikan gaztoan bajaten ari, baizik eta... Eske, kuriosua da, erean egun Donostin sarreran, ikusi nituen 4 jardinero, olako belardi txiki bat, jardin txiki bat garbitzen, eta kalkulu ateratzen jardun nintzen, aralar edo aizkorri edo altzoko handiaren baserriaren terrenoak edo zuen Aiton Amonen baserrian terrenoak garbitzeko zemat jardinero olako beharko genituzkean, ez? Eta esaten, gutxienez, gazta bat erosten degunean, konturatu gaitezela, 1000 metro karratu inguru garbitzen ari gerala gazta bat jaten degun bakoitzean, ez? Hoxe, bukatzeko mezua. Venga, eskerrik asko.